herri txarrentzako aparkalekuak eta hondartza denboraldia martxan dira. LGTBIQ arrotasunaren asteburua ospatuko da Lekitxon ekainen 24 eta 25. Domeka honetan, gizoneskuen 43. eta emakumien 11. Lekitxoko banderia ospatuko da. Uda honetan, adin eta gustu guztizentzako ekintzak eukiko doguz. Astebururako giro aldakorra eta hesia. Ekainagaz batera, uda denboraldia hasten da hainbat arlotan. Tartian, herri txarrentzako erreserbatutako aparkalekuen denboraldia. Gogoratu, ekainaren batetik irailaren 30 bitxartian, baimendutako autuak bakarrik aparkatu aldabela gune berdietan. Oindik baimena emoten daben, pegatinarik espadaukazu, lortu zeuria turismo buleguan. Bestalde, eguraldi onagaz batera, hondartza denboraldi jabe hasi da dagoneko, eta sorosle zerbitzua eta dutxak ipini dira. Kontuan euki, izuntza hondartzia, kerik gabeko hondartzia dala, eta bertan ez erretzeko gomendizua itxendala. Bilbao Bizkaia arro ekitaldizak arrotasunaren asteburua ospatuko dan herrizak emon ditu ezagutzera. Horren artean, Lekitxo. Ekainaren 24 eta 25 jai bereziza eukiko dugu geure kalietan. Anistasun afektibo eta genero identitateko anistasuna aldarrikatzekoa hain zuzen be. Bilbao Vizcaya se hace más grande y prueba de ello es que este año contaremos con 3 escenarios más que se extienden por todo Vizcaya. Además de Bilbao, Lekeitio, Plencha y Santurtzi se suman a esta iniciativa en favor de la libertad y de la diversidad LGTBI. Dakizue moura, herri txikizetan askotan oso zaila izaten da kolektibuko parte garinok bizitza lehenengoko urtietan eta honekin ekintzakin bebain nahi dugu herriko eragile guztiak eta herri txarrak pizka sensibiliza. Kontzertuak, ikuskizunak edota zine proiektzioak antolatuko dira arrotasunaren asteburuan, eta herriko talde eta kolektibuari be jai honetan parte hartzera eta ostadarren banderia ipintxera gonbidatzen jake. Ekainaren 24 eta 25 ospatuko dugu arrotasunaren asteburua Lekitxon. Ekainagaz batera, estropada denboraldizagaz hasiko gara Lekitxon. Domeka honetan, ekainak 5, Lekitxoko banderia lehiatuko da. Goizeko 11 aurrera, gizoneskuen 43. eta emakumien 11. banderia egongo da jokuan. Denporak itzilean, lau estropada, trainerunak eta, bihar asko da, baina betitzen du modura, alein jukara aldanik eta onduen etxe gauzak eta aldanik eta onduen urtetia. Izuntza arraun elkarteko arraunlarizak lan gogorra eitzen dabiltzaz, eta gure herriko uretan beste taldiakin batera lehiatuko dira. Gainera, zapatuan, ekainak 4, eguerdiko ordu bizetan aurkeztuko da aurtengo taldia udaletxeko eskilaretan. Zatoz aurkezpen ekitaldira. Era berian beste hainbat estropada eukiko dugu Sudan ziar. Ekainaren 12 Bizkaiko txapelketi eukiko dugu. Uztailaren 25 Euskadiko traineru txapelketia eta 31 AZT eta ET ligen estropadia. Bestalde, udalak eta izuntza arraun elkartiak elkarlanerako hitzarmena sinatu dabe. Honen bidez, udalak 30.000 euroko ekarpena eingo dotzo elkartiari, herrizen izena zabaltzen laguntzen jarraitzeko. Uda honetan, kultur eta kirol ekitaldiz betetako hilabetiak eukiko doguz. Ezoiko 2 urte honek pasa eta gero, barriro be ekintza handizak eta jaizak ospatu halko doguz. Oriolan, ekainetik irailera bitxartian, adin eta gustu guztizetarako ekintzak eukiko doguz. Asteburu honetan, Bizkaiko nagusizen eguna eta Lekitxoko bandera estropada eukiko doguz. Eta hortik aurrera, ikuskizunak,
kontzertuak, San Pedro eta San Antolin jaizak, kaleka eta itxas soinua txaizaldizak, estropadak, eskupelotia eta sexta partiduak eta beste hainbat sorpresa eukiko doguz. Udako ekintzen egitaraua eskuragarri daukazue udal eraikinetan eta lekeitio.eus orrialdean. Somos los mejores que hay. ¿A quién van a traer para enseñarnos? Capitán Pete Maverick Mitchell. Le seré franco, usted no era mi primera elección. Top Gun, Maverick. Pete Mavericks Michael, Tom Cruise, beti egona izan zuen lekuan dago. 30 urte baino gehiago daramatza armadako hegazkinlaririk onenetako izaten, mugak gaindituz probetako pilotu ausart gisa lanean, eta maila igoerari iskin eginez, lehorrean ez gelditzearren. Top Guneko graduatu talde bat, misio espezializatu baterako entrenatzen ari dela, Maverickek Bradley Bradshaw tenientearekin topo egingo du, bere lagun Gus izan zenaren semearekin. ¡Joder! ¿Se divierte? Eguraldia Kito elkarteak babestuta. Gaur hasieran behodeizak agertu dira. Goizak aurrera einala ostartiak zabalduz jun dira, baina eguerditxik aurrera bero-odeizak agertu dira eta gaba partian zaparrada trumoitzu batzuk botaleikez. Bizar behodeizak agertuko dira. Arratzalde gaba partian bero-odeizak garatuko dira. Trumoi ekaitza inleike batez be egunaren bigarren partian. Temperaturan aldaketa handirik ez. Zapatuan, behodei asko agertuko dira zeruan, eta tapata geratuko da. Ez da bastartzen arratzaldian, batez be, bero-odeiak garatu, eta euri tantaren bat botatia. Temperatura minimuak eta maksimuak bardin mantenduko dira. Domekan, giro esia nagusituko da. Zerua behodeiakin tapata egongo da, eta momentu batzutan euri harina botako dau. Haizia ipar-mendebaldetik bizi ibiliko da eta temperaturak pare bat gradu egingo da bebera. Hurrengo astean giruak egonkortzera egin eta temperaturak goranzko joeri hartuko dabe. Flor Randoinek bidaldutako argazki honekin agurtzen gara. Beste barik, asteburuaz gozatu eta hurrengo astera arte.